Gaurkoan Leitzara hurbildu gara bertako egoera soziala eta kulturala ikustarazteko asmoz. Mikel Zabaleta, alkatea, Eleni Zabaleta, Erleta ikastetxe publikoko zuzendaria, eta Joseba Sagastibeltza, aurrera dantza taldeko zuzendaria eta aurrera pilota elkarteko koordinatzailea dena. Guzti horiekin hitz egiteko aukera paregabea izan dugu gaurko saio honetan. Aurretik ere esan bezala gaur Leitzara hurbildu gara eta horretarako Mikel Zabaleta alkaterekin elkartu gara. Kaixo Mikel, zer moduz? Ongi. Bueno, lehenik eta behin aurkeztu zazu zure burua. Bueno, Mikel Zabaleta naiz, 37 urte dauzket, abokatua naiz, eta 2015 urtetik Leitzako alkate, eta orain ontara buru belarri nabil azken urteotan. Ekonomikoki eta kulturalki nolala dago herria? Bueno, nik uste dut ekonomikoki esan ditekela susperraldi baten gaudela, edo behintzat hala erakusten du hainbat datuk. Adibidez, 2014 urte bukaeran Leitzan langabezia zeon 11,6an, eta 2017 bukaeran 6,7an zeon, beraz ia erdira jaitsi zen. Errentak ere bataz beste igo die, 2008 urtetik 4,40 igo die. Eta nik uste dut orokorren esan ditekela, esan bezala, indikadorak esaten duela, susperraldi baten gaudela. Horrek ez du esan nahi denak lanen eta denak egoera honen gaudenik herrin, beti izaten da sektore bat, 1000 arazo diela medio, arazoak izaten dituztela, eta horrexegatik ere apustu dugu guretzako oso garrantzitsua den tresna baten alde, dela gizarte zerbitzuak. Gizarte zerbitzuen mankomunitateak 4 herrik osatzen dugu, Aranoa, Areso, Goizuta eta Leitza, eta Leitzako udala jakitun jende asko gelditzen dela lan merkatutik kanpo edo ezin sartuz, 20 baino gehiago igo du aportazioa, pixko bat laguntzeko ere ez, zailtasuna dituzten jende horreri sartzeko hortan. Leitzan ere badugu Torras Papel fabrika handi bat, horre inbertsio handik iten nahi die eta lanpostuak ere sortuko die, beraz, momentu honen gaudela esango nuke, beti daude hainbat ñabardura edo inlitezkena, baina orokorrean nik uste dut ez gaudela momentu txarren. Eta kulturalki nik uste dut Leitze oso herri aberatsa dela. Herri oso aberatsa eta batez ere oso lanari esker. Herritarrek, eragilek, taldek sortzen dutelako herriko agenda kulturala, eta oso aberatsa da, hemen bati badago zerbait, eta orain ere kulturaroa hasten dela, kulturaroa lepo daukagu ekitaldiz betea. Berez, esan daiteke azken urteotan edo azken aldiotan nabari izan dela, ez, evoluzioa? Nik uste dut baietz, izan du urte oso txarrak orokorren izan du Euskal Herri osoan, eta Leitzan ere nabaritu da hori. Baina baina iruditzen zait azkeneko urtetan mugimendua badaola. Obra baimenak, gauza askotan ere nabaritzen da, mugimendue badaola. Eta beraz, saiatuko ga mugimendu hori ere aprobetxatzen eta bultzatzen hemendik ere bai. Zein izaten da herria gobernatzeko gakoa, Mikel? Nik uste dut ez daula formula magikorik eta iritzi ezberdinak ere badaudela. Batek alde batetik ikusi dezaken bezala, beste batzu bestetik. Nik uste dut oso garrantzitsua dela herritarrekiko hurbiltasuna, azkenen gertuen gauden administrazioaga. Gardentasuna ere bai, zertan gabiltzen, herritarren diru zertan gastatzen duen komunikatu behar da. Eta nik uste dut lan guztietan bezala lana itea eta saiatzea. Nik uste dut hori dela gako handinetako bat ere bai. Eta lege proiektu berriari dagokionez, Nafarroko gobernuak udal berrantolaketa horri, komarkalizazioaren berrantolaketari dagokionez, zer esan daiteke Leitzari dagokionez? Nik gauze bat nabaritu nun, alkate sartu eta berehala, udalaz gaindiko entitateak eta pixko bat hasi ginenen ez, ikusten nola zeon antolatuta, ohartu nintzen, ez daola komunitate bakar bat, entitate bakar bat, beste batekin geografikoki koinziditzen dunik. Denak baten gaude herri batzuk, besten beste herri batzuk, besten beste batzuk, eta egia esan hori ez da oso eraginkorra. Beraz, mapa lokalaren lege proiektu hori nik uste garrantzitsua izan ditekela, administrazio efizientego iteko. 11 eskualdetan banatu izan dute
Nafarro osoa. Leitzan, nola esan daiteke, zer agina izan du Leitzan, gehien bat? Hendik lege proiektua da, ikusiko da azkenen gauzatzen den edo ez, baina nik uste dut proposamena plantari dagokionez, eskualde banaketari dagokionez, nahiko egokia, nahiko naturala dela. Zegoen arte beste legaldi batzutan ere ondu die beste proposamen batzuk, makroeskualde batzuk sortzeko, eta horrek egiten duna da azkenen udalaz gaindiko entitateoik urrundu egiten ditu herritatik, ez? Nik uste dut eskualde gehiago izan da eta txikioagoak izan da, gaitasun edukiko ginukela herritarrengandik hurbiltasun hori mantentzea. Hala ere, badaude beste bi faktore nik uste oso garrantzitsua diela, ez da bakarra eskualden edo geografikoki nola geldituko dien, bestea da zer, hau da, eskumenak, zer geldituko die udaletarako, zer geldituko die eskualdetarako eta zer Nafarroko gobernurako. Eta bestea nola, finantzaketa. Zenbat dirukin finantzatuko dien udalak eta ze sistemakin, ez? Eta nik uste dut hor ere oreka bilatu beharko dela, ze udalentzako adibidez eskumen gehiago etortzen baldin badie, baina finantzaketa hankamotz gelditzen baldin bada, ezinen ibiliko. Orduan nik uste dut 3 hanka horiek dira nagusiak, ez? Geografikoki planta lokala eskualdeak nola geldituko dien, eskumenak eta finantziazioa. Eta ikusiko dugu nola bukatzen den hau. Lehen esan bezala, Leitza herri bateratua dugu, aipatu duzu auzolana, bai. Hitz egidazu hortaz pixkatxo bat. Nik uste dut, edo ulertzen dugun bezala, auzolanak hartzen ditu arlo asko. Auzolana ez da bakarrik menditako bideak konpontzea edo erreka garbitzea, baita ere hori ere auzolana da eta oso garrantzitsua da. Nik uste dut, kulturalki herria aberatsa baldin bada, jende askok bolondrez lan egiten duelako dela, eta hori ere auzolana da. Kirol mundun ere auzolan asko dago, orokorren ikuste dut herri bizi bat dela eta horrek komunitatea indartzen dula. Eta etorkizunari begira, proiekturik? Asko. Niri lau urte denbora asko dutzen zitzaien, baina urte bete bakarra falta zaigu eta egia esan sensazioa dauketena da, denbora gutxi daukegula, hortxe sukalden prestatzen nahigan proiektu hoik atera alizateko. Horrek ez medio ongi aprobetxatu duzula. Bueno, ez dakit, hori ondoren baloratu beharko du herritarrek, baina proiektu bat nabarmentzearen eta orain kulturaz eginela herri aretoa litzateke. Leitzeko zinezarra herri areto baten bilakatu nahi dugu, finantziazioa lortu dugu, eta laizter hasiko obrakin, eta nik uste dut horrek herriko garapen sozioekonomikoan asko lagunduko dula. Ze garapena nik uste dut ez dela bakarra fabriketatik etortzen, olako proiektuetatik ere bizi asko eman altzaio herriari eta hortan gaude. Hori da gure proiektu handinetako bat. Horrek bizi asko emango dio herriari noski, baina uste duzu zerbait falta zaiola Leitzari? Nik esango nuke biztanleriaren erronka daukegula pixko bat hartu barra. Inguruko, eskualdeko herrietan orokorren biztanleria jetxin da, Leitzen ere bai, egia da oraingoz ez dela jetxi modu larri baten, baina tendentzie berantzkoa da. Eta nik uste dut horreri eusten saiatu beharko ginatekela, eta hortarako etxe bizitzak, batez ere babes ofizialekoak, alokairu poltsa bultzatzen saiatuko ga ere bai, eta nik uste dut horre ere badauzkegun horri batzuk pixko bat biztanleriari eusteko. Agintaldi bukaeran, nola utzi nahiko zenuke herria? Orokorren, badakit oso orokorra dela, baina hartu ginunen baina haueki. Aurkeztu ginenen esan ginuen salto bat egin nula, sakondun egin nula orain arte indako bide hortan, eta nahiko nukena da orokorren herritarrek salto hori sumatu izana. Zer suposatzen du zuretzat Leitzako alkatea izatea? Zure bizitzan? Ardura handi bat, eta bestalde batetik ohore bat, bai. Herriko alkate izatea nik oso gauze garrantzitsu bezala ikusten dut eta hala bizi dut. Eta azkenik ze mezu helarazi nahi diezu agian biztanleriari, Leitzako biztanleriari? Gauza asko esan litezke, baina lehen aipatu dugula, auzolanak nik uste dut Leitzerri bizi bat indula, eta ni saiatuko nintzateke auzolan hortan Leitza denon arten garatzen segitzea, ez? Nahiko nuke. Azkenen hau proiektu kolektibo bat da, Leitza gure herria da, eta nik uste dut denon arten egiten dugula, eta gustatuko litzake herritarrei animatzea hortan segitzea. Primeran, Mikel, holaxen utziko dugu gaurkoz, eta eskertzea, tartetxo hau eukitzeagatik, Xaloa Telebistarentzat. Zuei, eskerrik asko.
Mikel alkatearekin izan ondoren, Erleta eskola publikora hurbildu gara. Hementxe, Eleni Zabaleta, zuzendaria dugu gurekin. Kaixo, Eleni, zer moduz? Kaixo, ongi. Bueno, lehenik eta behin, aurkeztu zazu zure burua. Eleni Zabaleta Urkiola naiz, Leitzeko emakume bat, irakaslea, bilbide luzeko irakaslea eta Erleta eskolako zuzendaria momentu honetan. Zein da zure ibilbidea zuzendari bezala? Noiztik zabiltza? Bueno, zuzendaria tarteka ibili naiz, ez Leitzen bakarra, Donostian ere ikastetxe batean izan itzen ikasketa buru, eta Leitzen guain azkeneko txanda honetan aurten da lehendabiziko urtea. Eta nola daramazu? Ongi, urduri xamar, zen lan asko sortzen da, baina lehendik izan dako esperientziak ere balio du eta oso ekipo ona gara. Ideak ere oso onak dira. Aipatu duzu irakaslea zarela. Bai. Ze ikasgaiak eman izan dituzu? Tutorea izan ez gehien eta generalista hau da denetik, matematika, euskera, gaztelania denetik. Eta gaur egun 6. mailako tutorea naiz, eta hortan, ematen oinarrizko gaiak, matematika, euskera, tutoretza, ingurunea eta naturdalakoak. Zenbat haur daude egun ikastetxean? 330 uste dut, ez nago ziur, baina bai, holaxe uste dut dela. Denak Leitzekoak edo ondoko herritakoak baitare? Lehen hezkuntzara etortzen dira, eta aurre hezkuntzara Ezkurretik ere. Ezkurren ez dago eskolarik, eta orduan garraiatuak izaten dira Leitzera. Eta gero auzo desberdinetako ikasleak ere badaude garraioa erabiltzen dutenak. Eta gehienak Leitzarrak Ezkurrekoak kenduta. Ze bilakaera izan du ikastetxeak azken urteotan matrikulazioari dagokionez? Nik uste goraka egin duela, izan zen hor urte batzuk, igual beraka da, jaiotze tasare txikiago izan zela, baina azkeneko urteotan goraka egin du eta gaur egun da, eskola osoak maila guztietan bi gela ditugula, maila baten ezik. Eta datorren ikasturtean ere aurre ikusten dugu, aurre hezkuntza eta lehen hezkuntza osoan, bi lerroko ikastetxea izatea. Hau, eskolari dagokionez, baina hezkuntza Leitzan nola antolatuta dago? Leitzen badugu oso ongi, baliabide oso onak ditugu aurre eskola bat badago, 0-3 bitarteko ikasleek haurtxoak joaten dira, hori herrikoa da, municipala, eta gero dauku aurre hezkuntza eta lehen hezkuntza hau, Erleta, eta gero dauku DBH osoa eta batxilerra. Beraz, eskolako Leitza eta Leitza inguruko ikasleek badute aukera, inguru hontan bertan ikasketa guzik egiteko. Leitza izan dago herri txikia, esan daiteke proportzioz, badela aurre pausua handia, izatea adibidez batxilergoko bat hemen? Bai, ez da Leitzeko ikaslekin bakarra osatzen, etortzen dira Goizueta, Betelu, Larraun, beste herritako ikaslekin osatzen da, baina bailara hontan ere aukera oso polite da, ez dago batxilerra izatea. Mantendu beharreko zerbait da. Eta euskera, adibidez, ze presentzia du ikastetxean? Gu 100% euskeraz, esan daiteke 100% funtzionatzen dugula euskeraz. Komunikazioak gure arteko ereduko ikastetxe bat izanik euskera dauke presentzia nagusiena. Gero baditugu euskeraz ezagutzen ez dituzten familik, eta horiekin tratatzen da begizkuntzetan, baina euskera da gure tresna nagusi. Esan diazu beste hizkuntzetan ere badaudela ikasleak aritzen direla, esaterako? Baditugu ikastetxean euskera, bere ama hizkuntza euskera ez duten ikasle, kopuru handi ez bada ere, aukera handi da baditugu errumaniar hitz egiten dutenak, Ukraina, portugesa, kitxua, flandiarra, errusiera, vietnami, baditugu nazioarteko ikasle dexente, bai. Suposatzen dut hizkuntza hori, baina euskera ere hitz egiten dutela? Bai, denak euskera ikasten ari dira, eta txikitatik aurre hezkuntzan jasi direna, inongo arazorik gabe gero, ikasturtean zehar etortzen badira, zailtasun gehiago eta lan gehiago egin behar da euskaraz aritzeko, baina bai, Argeliarra baditugu, hizkuntza asko ditugu eskolan. Hizkuntza hori ez aparte, euskarari dagokionez indartzen edo gutxitzen ari dela uste duzu edo mantentzen dela bide batez ere? Nik uste dut
Galtzen ez, baina arreta eduki behar den zerbait dela. Zen kanpotik eragin handia dago, prensa, jokuk, sare sozialak, kalea ere. Orduan, hor beti erne egon behar den zerbait da euskera benetan ongi mantentzeko, kalitateko izateko zen hitz egin, baina nola hitz egin ere. Orduan, hor badago erronka, bai, eta erne egon beharrekoa. Ikasgeletan euskeraz mintzatzen dute, Bai, baina patioan eta patiotik kanpo edo kalean ere euskeraren normalizazioa dagoela esan daiteke? Bai, aurre eta lehen hezkuntzan seguro baietz. Bai, ikusi besterik ez dago, hemen errekreotan atxeden garaietan euskera, talderen bat igual beraien artean erderaz, baina igual beraiek ez dutelako inbeste errestasunik euskeraz aritzeko, baina bestela euskera da nagusi, bai. Guraso elkarte eta eskolaen arteko elkarlana dago? Bai, areagotu daiteke, noski beti, baina oso harreman ona dugu, hilean behin elkartzen gara, eta, elkarrekin atera ditzakegun gauzek ateratzen dira, kolaborazio erabatekoa dugu gure artean, komunikazioare bai, eta oso ongi moldatzen gara. Eta klase ez aparte, badituzu hemen ikastetxean ekintza berezirik? Ikastetxean, bai, baditugu, egiten dugu ekimen desberdinak, gaur urratsez urrats Amazabalek egindako ekimen batean parte hartuko dut aurkezpena udaletxean egingo da. Gero bizikidetzari ere garrantzia ematen diogu eta egiten dugu urtero, irtera eskola oso ateratzen ga goizetik leku desberdinetara, eta gero hemen elkartzen gara patioan, taldeak hasten dira adin ezberdinetako ikasle guzik nazita, eta oso ekimen politia gero bukatzen dugu festa handi batekin, dantzakin, hor sarreran baditugu argazkik ere hori erakusten duena. Eta ikusi ditzazkegu momentutxo batean? Bai, noski baietz. Venga, bagoazen. Bale. Barrura sartu gara, esan bezala, erakutsi guzu, zer ekitaldi mota dituzen hemen? Batzuk aipatu arren, ez dira bakarrak, Hemen bizikidetza urtero egiten dugun aipatu dizudan irtera hori, eskolak egiten dugun irtera, mendira, hemen ikusten dugu eskolako ikasle guztik, eta jokoak egiten dira adin desberdinetako ikasleak nazita handia txikiagokin, hau da, bizikidetza, gero baditugu bizikidetza gehiago, emakumeen egunean ere egin genitun gauza desberdinek, antolatu ginen pixka bat lanketa bereziren bat, eta azkeneko izan da hauxe, liburuaren eguna, hemen oso ekitaldi gauza politak egin genitun, baita ere gela batetik bestera joan ginen gauzak irakurtzea, testu olerkiak, ipuin txikiak, leyendak, euskal kondairak, eta gero inginen, kamisibai bat jaur guraso familien parteidetza eskatu ginen, eta zen ipui bat euskeraz, narratzaile batek euskeraz egiten zuen, eta gero eskolan ditugun hizkuntza ezberdinak, 14 persona, 14 hizkuntza ezberdinak egiten zuen bere zatitxoa bere hizkuntza. Gallegos, ukrainaz, arabierraz, portugaldarraz, frantzesez, rusieraz, vietnamiz, orduan egin zen, bai. Oso, eta, nola batxe areagotu zen partaidetza, gurasoak oso pozik ikasleen bere aita edo amona ikusitan, bere hizkuntza kontatzen oso unkigarri eta politxo izan zen, bai. Ikasleen artean baita ere polita ez, hainbeste hizkuntzetan ezagutzea, behintzat ez dut esaten aritzea, baizik eta... Ez, eta ezagutzea, eta gero, hori da anitzasun, azken finean, gizartea anitza da, orduan eskola bat ere anitza izan behar du, eta hori da aberastasuna. Ikasgai, aberasten du gaituen ikasgaia da. Ez gala gu bakarrak munduan. Eta zuaitz hau? Zertaz momentu enten liburu egunerako apainduta. Gabonetan, gabonetarako, inauteritan, inauteratarako, balio digun. Denetarako prest, oso rekurso hona da zugaitzau, bai. Eleni, honekin nik uste bukatu dugula gaurko. Oso ongi. Esker mila, tartetxo hau izateagatik, guretzako. Gai da, placer bat. Eta beste bat arte. Eskerrik asko. Oso ongi, ba. Beste bat arte. Bale.
Zabaleta alkatearekin eta Eleni Zabaleta Erleta ikastetxe publikoko zuzendarekin egon ondoren, oraintxe bertan Joseba Sagastigeltza bekin izateko aukera dugu, bereziki aurrera dantza taldeko zuzendaria eta pilota elkarteko koordinatzailea baita ere. Kaixo Joseba, zer moduz? Ongi, zure bai. Ai. Hasteko eta behin, aurkeztu zazu zure burua. Joseba Sagastigeltza naiz, Leitzarra, 40 urte egitea noa, onintzakin ezkonduta noa, eta 3 seme bat jo. Eta, pixka komentatu duzuna, dantza taldeko lehenbezi ikasle izana, gero erakusle izatera pasatu, komisiokide, eta, guain pilota eskolako koordinatzaile gise lanetan hasita. Nun gaude? Hau da aurrera kirol elkarteko egoitza, kirol elkartea da, baina bertan talde desberdin asko gaude. Pilota dela, futbola, mendi taldea, BTT taldea, eta dantza taldea, kultura arloan. Eta, hau da hemen biltzen gan, hemendik ateratzen die, herrin urten zehar egiten den ekitaldi asko eta asko, ez? Aipatu jazu, aurretik ere dantzan ibili zarela betidanik. Kontatu duzu zure historia pixka bat? Leitzen aspaldidanik, elkartu aurretiken ere, bazen dantzako afizio handie, bertan ere bada dantza bat, ingurutxoa deitzen dena, eta 1900 garaieko argazki badie dantza zela. Eta hau sortu zen, elkartea sortu zen 1957 urten edola, eta hortik joan die gero talde desberdinek eta sortu dienak beti aurreran arrimoan, ez? Dantza taldeek urte askotan bi talde eduki ditu, dantza talde heldue eta dantza talde txikie. Eta ni hasi nintzen lehengusuk eta animatuta, ez nuen dantzan hasi nahi, baina bi lehengusuk dantzan nahi ziren eta animatu ninen den, eta hasi nintzen 8-9 urtekin dantza talde txikin sartu ginen. Dantza talde txikin hasi, adinekoak, urte bazarragoak, kuadriltxo bat, eta dantza segi eta segi, gero aiatu zen dantza talde handire pausu emateko garaie, eta hor urte bat izan duzela, gehientsunak utzi ginen, adin txarra edo izan zen, eta urte bat geldirik egon da, gero berriz pixkanaka animatu, dantzan hasi. Dantza talde hondik azkeneko urteetan eukizun funtzionamentu etzen zuzendari bat edo gidari bat zeukena, baizik eta gehientsunan arte egiten zen, ez? Iritsi zen garaie gu ginela zarrentsunak edo, eta gu gero kasi ginen ginekizkin dantzak erakusten, eta kanpoko laguntza eskatu eta kanpotik etorriz, eta pixken gelditu erakusten bai honintza eta ni, biek izan duga urte askoan erakusten eguganak, guain familikin eta honitzak denbora gutxiko dauke, eta orduan nik seitzen dut, baina arrimoan jende gehiago gaude komisioan eta lanen pixko bat. Zenbat pertsona zaudete komisioan? Komisio sortzen du 4 pertsonak, dantzakoa. Eta bazkide? Edo, zenbat pertsonak sortzen duzu dantza taldea? Dantza talden, zenbaki zehatz bat esatea oso zaila da, ze urten sasoien arabera, jende gehiago hurbiltzen da, edo gutxiko hurbiltzen da, baina orain momentu honenga 14 bat mutil, dantza talde heldun, eta 24 bat neska. Eta gero dantza talde txiki da hori bai, orain dela gutxi arte honintzak eta bikera ematen ginuna, baina ja ez gara dena taiatzen, eta daude sartuta beste 3-4 erakusle, eta horren die mutilek 16 bat, eta neskak 30 edo inguru hori. Suposatzen dut ekitaldiak eta ingo dituzuela, dantza ikuskizunak, nun izan daiteke, badokazuela buruan lekuren bat, jendeagian animatzen dela gehiago ikustea? Dantza taldeek nagusiki dantza talde handik eta bai txikik dauke beraien ekitaldi nagusia Leitzeko pestetan. Umen eunen iten dena pestak hasi aurreko igandean iten dena, hor dantza talde txikik iten do saioa. Eta esan liteke, euten gala gutxi gora bera, urte iaia osoa ensaiatzen, bai dantzari txikitienez dantzan ikasi eta gero egun hortako saioa prestatzeko. Eta dantza talde hondik egiten ditu pestetan bi saio. Bat izaten da Santiburtzeunen, Abuztuko 11ean, goizen ezpata dantza dantzatzen dena, berez ez da Leitzeko dantza, baina etorri zen gerra aurren eta geroztiken dantzatu da urtero eta kontsideratzen da Leitzeko dantza izango balitz bezala. Eta gero pesta bigarrenen egiten da dantza saio nagusie, izaten dela ordu eta gehiagoko dantza saio bat, hor saiatzen ga Euskal Herriko dantza tradiziozko leku desberdinetakoak dantzatzen,
Eta gutxi gora bera izaten da urte guztiko lana bi saioetan erakusten da. Egia da gero egiten ditula urten zehar beste ateralditxo batzuk, gonbidapenak etortzen dielako, inguruko pesetan edo dantza topaketak edo olakoetan, baina nagusiki esan dezakeuke gure meka edo dela Leitzeko festak, ez? Aipatu dugu dantza, baina baita ere kirola, ez? Bestetik ere pilotako koordinatzailea ibiltzen zarela. Konta iguzu pixkat. Bueno, pilota eskolak urte oso onak eduki ditu, emaitzak ere ikusten die, ez? Zenbat pilotari aiatu dien oso gora, eta gora aiatu ez dienak ere mordo bat ibili die pilota eskolan Leitzen. Orain dela urte batzuk, lan horietan haitu ziren gurasoak utzi zuen, beren arrazoiengatik. Eta gero izan du die urte batzuk, ondu diena monitorek erakusten baina etzen inor animatzen lanea eta pixkoat antolakuntza lan hori itea, ez? Lehengo urtean ikusita ume asko zeudela, 50 umetik gora daude pilota eskolan, eta hasita 8-9 urtetik hasi eta 6-7 urte bitarten. Eta, hoik behar zuen ez entrenatu bakarrik, ez? Partidu jokature bai eta nola bateko aliziente bat edo helburu bat eduki, ez? Eta bilerara, gurasoari ditu zen bilera batea etorri, eta hor animatu ginen 6 guraso berri, guren seme alabak pilotan aizienak, eta hor txepizkoat hasi, eta lan horietan buru belarri, ez? Azkenen dantzak ordu asko kentzi zizkiun oin arte, eta pilota bi gozek, ez? Etorkizuna nola ikusten duzu pilotan, ze azken finean Leitza eta pilota, jende askorentzat ez da bat datorrela, baizik eta oso lotuta daudela, ez? Nola ikusten duzu etorkizun epe labur batean? Epe laburren gure helburu die umek eduki dezatela helburu bat edo aliziente bat, ez? Partiduk jokatzea, eta hortan nahi ga. Esan bezala 56 ume ditu okrezpanao, Nafarroko Federazioak antolatzen duen txapelketetan 3 maila desberdin daude, kasik edozein aurrek jokatu dezakeen mailak daude. Orduan, orain bertan jokatzen nahi den txapelketan dauzku 20 bikote. 40 ume jokatzen nahi die, eta parte badaude beste batzuk, beste txapelketa batzutan jokatzen nahi dienak. Orduan, epe laburreko helburua da umeoik eduki dezatela disfrutatzeko bidea pilotan, ez? Lehen urten eduki ginen aukera udan zehar pilotaleko iriki egotekoa, eta umek nahi zuenen pilotara joateko. Beste frontonaz aparte badau beste estalpetxo txiki bet institutuari eskatu ginena pilotan jokatu alizateko eta gozatu alizateko. Eta orduan, gure helburue hori da, umek eduki dezatela non jokatu. Pilotaz gozatu dezatela, gurekin lortaz jokatu dezatela. Eta gero ze etorriko den, ez du helbururik ikusten. Guk nahi duna da hori, goza dezatela eta pilotak indarra eduki dezala Leitzen, eta umek eduki dezala pilotan jokatzeko bidea. Eta elkarteari dagokionez, uste duzu Leitza herriari zeintzuk uste duzu izan direla, eman dizkion gauza positiboak edo onak? Nik uste eman dizkiola denak gauz guztik izan dut dela positiboak, ez? Urte mordo bat damaki elkarta sortu zela eta seitzen dola aurrea, jende pile bat lanen aitzen da. Esan dizuten, lehen aipatu dituten, igual baten bat azuzet ze talde daude, baina talde horiek denak urten zehar lanen aitzen die, gero badau beste etxeko komisioa edo esaten dena horrek inauterik antolatzen, egu berrik antolatzen, bai Orantzaroa eune dela, bai egu errege eune dela, beste herriko kultur elkartekin baten, lan asko egiten du eta karpena handi egiten du, eta bati bat da, laneako prest daun edo bolondrez dauden guztientzako nola bateko aterpe bat, leku bat, eta bide ematen diona beraiek itxeko lan hori eskura erresago izan dezan, ez? Lehen Mikelek aipatu digu, ez? Mikel Zabaleta alkateak, auzolana eta jendartean ez duzuela oso ambiente ona, ez? Bai, egia da, igual ez dela jende herri guztien muitzen ez, baina azkenen saltxeroak biltzeko bide bat da, saltxeroik elkartzen gara, ikusten zen ni dantzan eta gaina pilotan ez, urduan leku askotan kasik da jende
berdin ez dut esanen, baina, bueno, ez da kopuru ikeragarrie, baina hoik gero behar du laguntzara inguruna, ez? Eta ikusten dozunen, bolondresez, borondatez lanen nahi izan hortan, jendek ere apoiatzen zaitiola, eta naiz eta igual, denak ez daukea bidea, edo ez daukea modue launtzeko, edo buru belarri hoteko, gero zuk iten duzuen lan hortan ikustea emaitzak ematen dituela, eta jendek animatzen zaitiola, eta laguntzen dizola, eta dena, pues, bueno, horrek piztu itxe izo eta gogo gehiago emate izo seitzeko, ez? Eta egia da lehitzen lan asko eta asko iten dela olako jenden gatik, ez? Bolondres jenden gatik. Zuretzako litzarra izatean eta kasu honetan, olako elkartean eta laguntzea edo zure aztarna uztea zer suposatzen du? Bueno, nik ez dut ikusten ere aztarna uztea, ez? Bai ikusten dutena, pozgarri dela hori, ez? Jendek ikusten dut, baina adibidez dantzan ikusten duzunen, jendea laun egiten dozo, ez aparte izan duza bere dantza erakuslea, baina gero berekin kariño hartzen dozo ere bai, eta ematen dizo bidea jende desberdin asko ezagutzeko, eta horrekin gelditzen za, ez? Eta berdin pilotan, ez? Umek ondiken oso txikik die batzuk, baina koiskorra bat dienak eta uhartzen die ere bai, eta egiten dozo lanaz, eta estimatzen dizue, eta gurasoak ere baloratzen due egiten den lana, eta apoiatzen dizue, eta gero laun dure bai, bere alduen neurrin, eta urrun gelditzen za pixkoat horrekin, ez? Jendeen laguntasun horrekin. Bueno, leitzaz asko aritu gara, baina indikan ez dugu olako leku bereizgarri edo ikusi? Ganen gara bueltatxo bat ematera, eratutxiko diguzu? Bazen, bai. Venga bazen. Bueno, Joseba, turistikoki famatua dugu Leitza. Beraz, ez dakit zergatik, baina toki honetara ekarri gaituzu. Bai, izan diteke azken aldin jende gehiena erakarri don leku, ez? Azkeneko urte eta gehioan, jende mordo bat etorri da espreski Leitzera, etxe hau ikusteagatik. Ez dakit ezagun egin zaizuen. Piskat, igual bai. Etxe hau batatzen da, Ocho Apellidos Baskos pelikulan, eta hemen grabatu zuen, hemen bertan barrenen grabatu zen. Eta horren aitzakin, jende asko etortzen zen, eta komentatzen zuen, egiten zuela, ibilbidea onera, Leitzera, Zumaia, eta etxeko Andrea, hemen tokatzen zenen, askotan etxe atek iriki eta barrena sartu eta dena erakutsi, eta badakit kafea eta pastak eta ate izan dizkiola jenderi. Agian emakumeari ez zitzaion ez da burutik pasako aurretikan, grabatu baino aurretikan hau gertatuko zenik, ez da? Ez da pentsatu, nik uste dut ez, eta gaina, bera oso eskuzabala da, eta ez dut uste intentziok izan entzunik, baina zenbaitek komentatzen zuen, ez, aurretiken sarrera kobratuz jarri izan balitz, euro erdi kobratutaren, diru mordatako zuen. Egia da, askotan, jende asko eta asko etorri dela, bai hau ikustea, eta bai plazan gainekaldean kontenedorea erretzen den estena hori, kontenedor hori argazkik ateatzen ikusten zen jende pile bat, eta esan diteke azkenek urtetan, jende gehien erakarri don leku dela, ez. Aurretik ere beste zinema platoa izan da Leitza, ezta? Bai, Leitzeko plaza oso erakargarria da, ez? Leku bezala oso polite da, dantza saioak egiten ditunen oso leku egokie gelditzen da, dantzari daudelako behian, eta ikuslea gelditzen delako gradatan bezala goraka buelta guzin, ez? Eta La Buena Nueva ere grabatu zen, oso eta itxura aldatu zuen plaza, gaur egun ikusten ikurretatik oso desberdinek, ez? Frankismo garaiekoak eta argazki eta bandera, Espainiko banderak eta bar. Eta bai oso leku polite da, eta gero dantzan filma ere hor grabatu zuen, estena batzuk. Eta bai, leku oso erakargarria da, eta zenbaitekin dantza taldekin komentatu, eta esaten du, Euskal Herrin izautzen du dantzarik politena dantzarako, ez? Oso erakargarri delako, bai bere oso luzea delako, eta bere inguru guztien ikusten delako, goitik bera ikusteko bidea, ez? Azken finean, guzti hau turismoa da, ondoren, eta horrek herriarentzat ze onurak edo ez, edo kontrakoak ekarri ditu? Nik uste dut kontrakoak ez dira, azkenen turismoa masiboa baldin bada edo jende gehiagi etortzen baldin bada, horrek kaltek eragiten ditu.
eragin ditzazke. Baino bere neurrin, eta nik uste dut leitzen neurrin mantentzen dela, nik uste denentzako ona dela, bai ezagutzeko ze bizi dauan, nolakoa den jendea, nola bizigan, eta komertzio alderire, bere aportazio egiten delako turismoak, ez? Azkenen gure kanpora edaten dena, eta gu ere leku masibo eta edaten ganen beste bezala kalte egiten du. Eta baino beste leku batzutan edaten ganen, bere meseda ere egiten du. Osongi, Joseba, jarraituko gu bisitakin? Goazen. Venga, goazen. Joseba, ze leku du hau, nora ekarri gaituzu? Hau da Iturrizarra. Eta, ura edangarria da edo ezin da? Uste dut, indituen analizin arabera, ez dute den oso edangarrie. Baina leitzeko nik uste herri guzik ja edandola. Igual txikitxo batzuk ez da igual ez diaiatu, baina beste guzik edandue. Ze berezitasuna du Iturri honek? Esaten due, leitzen hainbeste kirolari, herri kirolen eta oso jaioak eta oso trebekatea dienak, eta pilotarik ere bai, noski, etortzen ziela, eta hemen gure edaten zuela, ez? Eta ur honek ematen zuela indarra, eta ur horrek ematen zuela bere izgarritasune, kirolen hain gora jatzeko, ez? Osea, hemengo Leitzako herri guztia, hemendik edan du, eta festetan, eta gero neska edo mutila izateko aukera izanen dute, oza? Baitare, festetan ligatu ondoren, garai baten hona etortzen zen leku ezen, ez? Ure datea ez dut uste aurretik zerbait edan da etorriko ziren, edo, igual ure edan ere bai, baina beste gauz batzuk itea, ez ure datea, etortzen zen. Aspaldiko lekue dela, ez? Esan daiteke? Bai, oso aspaldikoa eta ongi mantentzen dena, gainek aldean aska bate badauke, eta jende asko, herriko jende asko etortzen da, eta hartzen du bere botiletzan edo bere garrafonetan ure, eta hemen gure edaten du, etxen bertan. Primeran. Aipatu jazu lehen pilotariek onuntza etortzen zirela, ez? Bai. Baduzue lekutxoren bat, hortikan bereiei omenaldia edo gize hortaren edo, badauku lekutxo bat pilotalekun bertan, leheno taberna zen hortan, bain dauku pilota elkartek gure bulegoa, lanak eta iteko, eta dauzku hor argazki batzuk eta ikusgai, ze pilotari izan duzien, eta garai bateko argazkik, eta, nire duzu, joanen gara ikustea. Primeran. Venga, goazen. Pilota elkarteko leku berezia dugu hau, ez? Taberna, bulegoa, txokoa bereizgarria, ez? Bai, hor dauku bulegoa, eta hau leheno garai baten taberna zen, taberna bezala ere biltzen zuen, eskola garaien txiki ginela, etortzen ginen, gosari hartzea edo dena delakora. Eta hoain gure esan diteke, leheno ikusi duen bezala aurrerako goitza nagusie, esan ditzakut, dela pilotan txokoa, ez? Pilota eskolan txokoa edo. Txokoa baino gehiago, non biltzen garen, gauzak eta antolatzeko, eta hemen dauku oroi garri gizera, garai bateko argazkik eta jarrita, antolatzen zen, lehitzen bertan antolatzen zen txapelketanak, eta garai baten pilotarik profesionaleta aiatutakoan zenbait argazki, ez? Eta zenbait pilota eskolak irabazitako oroi garrik. Ikusten dugu hemen, 2007-2008, aspaldiko argazkik daudela, jende askoz beteta, azken finean, ez? Pilotari asko ziren, mugimendu handi ez euken orduan, herri arteko txapelketa ere irabazizun lehitzek,
eta mugimendu handie eta lan asko intzen, eta horrei garrik hemen ez. Ikusiko dugu hango zatia baita ere pixka bat? Bai, hor daude profesional eta aiatu ziren zenbait pilotari, Bengoetxe Atarrak, nire Atxegin Arreba, nire Koñarba, Abel Barriola, Zestautarrak bai, Remonten eta Ibilizienak, eta, Eta, trofeo guzti horieko? Bai, trofeoik, pilota eskolak irabazitakoak dira, ez. Pilota eskola bere urte guztietan jasotakoak ez dira hemen, baina, garrantzitsunak edo esan dezakeuke, hor daudela. Eta hau taberna gisa erabiltzen da baita ere holako partiduetan? Partidu handitan, urten etortzen da bat edo bi ekartzen ditu, festetan izaten da bat, eta orduan irikitzen da taberna gisera, ez. Jendek edateko eta eduki dezan aukera. Eta hor pilota eskolak antolatzen da, eta guk gerok aitzen ga hemen lanen, eta lehen garai taberna bezala funtzionatzen zuen, eta pilotari profesionalak ekartzen ditunen ere, egun hortarako lasai hartzen da. Hemendik aurrera, espero dugu baita ere guzti hau, argazki gehiotaz ipintzea. Aurten ere indu, taldeko argazkik atera ditu, etorri zen gurekin Abel Barriola, pilotarik ibili zen umekin hor pilotan, nahiko izerdi botaz, eta egun politien ginen, estreinaldi edo aurkezpen giseko egun bat, eta oandiken ez ditu imprimitu, baina oikei jartzeko ideak inga, eta urte askoan segitzen duen argazkiz betetzen hau. Eta profesionaletan ikusten baitu ere, hobeto baita ere, Bai. Guzti hau, hori da. Handitzen den, Leitzako izen polillo hori ez, pilotariena baita ere. Profesionaleta aiatzea oso zaila da, egia da suerte eukidula gure ingurunate diela batzuk, baina, segi ezatela gutxinez urte mordo baten pilotaz gozatuz eta pilotaz jokatuz, ez dela txarrak kiroleitea eta kirolan zure bizia antolatzea kirolan ingurun edo alderantziz, baina profesionalak ateratzen ez palen badi ere, joka dezatela urte mordoan eta goza arazi dizagutela beren jokokin. Eta agian ja bukatzeko plazaldera joan gaitezke? Bai, esan ditekean hemen profesionaliz eta jatu zienak asko beraien aurreneko pilotak adaketan eman zituela, eta dantzan ere guretzako oso leku garrantzitsua da Leitzeko plaza, ez? Guazen orain. Iritsi gara, Leitzako plazara. Hau da, Leitzako plaza, guztia. Eraikin hau? Zein dugu? Udaletxea, guain 100 urte bete berri ditu gaina. Leheno bazterretan gora teiatu ez dauken 2 puskoik ez zituen, eta ondoren erantzi ziren. Eta horre garri bezala argazki betzarra batzuk eta inditu, eta nola bateko pestatxo bate udaletxek 100 urte bete ditolako. Eta hortxe? Bai, hor ikusten duzen frontixe, hainbat eta hainbat pilotarik aurreneko pausuk horre eman zituenak, ez? Frontixe horren kontra, askotan kontatzen da, launek piztina zeuden bitarten, beraiek hemen euskipen, kriston beroakin, eta eman pilotari, ez? Eta dantzane, hau da gure leku kutxunena, ez? Lehen esaten dizen bezala, alde guztietan da goitik bera altureak desberdinek izatekin, goitik bera dantzarik ikusteko moduen, normalen leku askotan ikusten da dantzarik estenatokin gainen, ez? Goien eta jendea behian, honek egiten du justo alderantziz, ez? Eta horrek egiten du igual ikusgarria, ez? Lekue. Esan dezakegu leku kutxuna dela, Leitzarrendako. Bai, leku kutxune. Atxaldetan eurik ezpalen badai betire ume mordo bat biltzen dena, pilotan edo dena delakoan, ze lekue ikusten duzu, ondie da. Eta biltoki bat izan dira. San Joan bezperan ere eurik ezpalden bada 1000 gora elkartzen ga hemen, afaltzeko. Norberak ekartzen du jana etxetik, eta gero udalak eta aurrenen artean hartzen da edarie, hobie eta kafea eta kopa. Eta hortarako ere, zuen saltoan batzuk eta bestek hementxe, giro egarren, 1000 gora biltzen ga. Primeran, leku kutxun hemendikan ja agurtzen gara. Nik uste buelta politin duela, herrin. Eskerrik asko. Zure denborako tartetxo bat ateratzeagatik guretzako, eta Xaloa telebistaren plazer bat izan da. Guztientzako. Eskerrik asko.
Leizako kaleetan zehar ibili ondoren, gaurko saioa bukatutzat eman dezakegu. Beraz, ongi segi eta beste bat arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.